Zagarra etzen aukitzen zen duen? Bai, etzen aukitzen nioz. Ba, zagarra bere klase diferente asko dauz, ez da? Urdin zagarrak, eta urtebetak, eta aukitzen nioz, zagarrak. Bai, zagarra klasik, bai, aukitzen nioz, zagar klasik okiduz, guka biru edo okiduz. Okera zuri beronak, okeran gorri bere bai. Okeranak nosi zieten dire? Julion girun, Julion. Kerixak eta okidozu ez? Kerixak okiduz. Klase bionak bat txikitxo eta basteko kerix nausia gorrik. Kerez biberok egin zuen, zetu edo da zetzen. Ikorik eta? Iko pere bai, atxikok. Atxikok. Eta zeintzuk dire horrek, atxikok? Atxikotera, lan biri bitxuka, bestatzukoten dire, lan luze batzuk. Bai, guztentzu, luzetzu dekenak, bai. Atxikoko horrek. Eta madaririk eta lan okitzen zen duen? Madari, pero ondan okitzen nioz. Zibiri madari, eta betze baztu beste txixena zelan okizen, gozo. Han konferentzia esaten dutzen antzeko beha urtzuk eta gozuk okitzen madari. Bai, bizperrokidu. Bizperrokio zuen. Bizperrokidu.